Kaixo, gaur erdiaroko antzerki bat egingo dugu. Ni Leire naiz eta antzerki honetan kontalaria eta dama izango naiz. Kaixo, ni Xabi naiz eta antzerki honetan erregona izango naiz. Kaixo, ni Pablo naiz eta antzerki honetan errege gaiztoa izango naiz. Kaixo, ni Egoa naiz eta antzerki honetan dama gaiztoa izango naiz. Kaixo, ni Olimpia naiz eta antzerki honetan dama ona izango naiz. Kaixo, ni Agur naiz eta antzerki honetan zalduna izango naiz. Kaixo, ni Lendon naiz eta antzerki honetan zalduna eta dama izango naiz. Kaixo, ni Natalia naiz eta antzerki honetan zalduna eta dama izango naiz. Kaixo, ni Kike naiz eta antzerki honetan zalduna izango naiz. Kaixo, ni Gabriel naiz eta antzerki honetan pobre izango naiz. Kaixo, ni Maialen naiz eta antzerki honetan musikaria izango naiz. Bazen errege on bat. Oso gaztea zen eta bere damarekin bizi zen. Kaixo, dama, zer iruditzen zaizu lurralde asko gobernatzen baditugu? Bai, oso ideia ona. Orduan, errege gaiztoa hortaz enteratu zen. Dama, enteratu naiz errege ona nahi du gobernatu lurralde asko. Bai, bagoazen gerra egitea. Orduan, erregeen gaiztoaren zaldunak gerra egin zuten errege onaren zaldunaren kontra. Dama, konturatu naiz errege gaiztoaren zaldunak gure kontra daudela. Baina guzaldun gutxi daukagu. Bai, ideia bat daukat. Tiroari galdetuko dio eta aberaldun egin berra nerekin. Tiroa, aldezu egin berra nerekin? Bai? Bakit, ideia bat daukat. Nahi raporta bat askatu dut. Orokatzeko. Gerra irabazi dugu, goazen bankete bat ospatzera.